baserrira ekimenaren 4. edizioa izan da aurtengoa. Ekimen honek haur eta helduek gure jakien ingurunera gerturatzea du helburutzat. Horretarako Gipuzkoa eta Bizkaiko zenbait baserritarrek bisitak gidatuak eskaini dituzte asteburuan beraien ikuilu, baratza eta landaguneetara. Zenbait familia Zeraingo Olabide baserrira eta Idiazabal Gondramuño baserrira gerturatu dira. Etorri gara ikustea baserria eta baserritar mundua eta pixkat ezautzea. Ardik ikusi, nola jartzen zaien janaria eta gaina jarri dieu, eta guain ikusi esnea nola tatzen. Oso polita, gu Donostitik etorri gara, eta orduan karo Donostin ere igual ez ditugu hain gertu alako gauzak, eta orduan oso ondo, oso polita. Umeekin pixkat goiza pasatzea, behaiek ere ardiak ikusteko, esnian prozesua eta ikusteko, eta batez ere horregatik, umeengatik. Orain hori pixkat ardiak nola jesten dituzten, eta gero pixkat ere instalazioak eta ikusi ditugu. Bigarren urtea da, eta iruditzen zat gutzako ere ona dela eta etortzen dienak ebintzat gustora joten dela. Ere, gu baino gehiago pentsatzen duenak eta nik uste dut jende batek bai telebistatei, o bai irratiti, oza dauzkela batzuk, zentzu batzuk baserrien nola dan, baina baserrien nola dan hobeto ikusteko iruditzen zat olako ekitaldiok norbea etorri eta ikusi eta galdetu eta askoz gehiago aberastu egiten dola bere informazio hori. Gaur gehiago etortzeko ziren, baina bakarren batzuk, umen batzuk ez da iban, bari zela zola, ezin izan duela etorri, eta etorri die Donostiti, Bilbaoti, eta Tolosati ere bai bakarren bat, eta horti etorri die. Hone etortzen die familie, behen umetak guzti. Eta gutzako baita ere nik hori nire iruditzen zate aberastasun dela, zati etorkizun umetan daukeu eta umeok ikus dezala esnea ez dela bakarrik tetabrik neoten, errapea neoten dela, errapea jetxin behar dela, eta netzako gauza horik danak umetati hastea oso positibo ikusten dut.